Kaixo, Garatzi naiz eta gaur euskaraz egingo dut bideoa. Gaurko gaia euskal pilotariak. Gaizkak Azkoitiak eskatu zidan. Euskal pilota Euskal Herriko kirol bat da. 2 eta 4 pertsonen artean jolasten da. 2 taldetan, bat gorria eta bestia urdina. Eman behar diote pelotari 2 bote eman baino lehenago eta pilota lekuan jolasten da eta ezin dute atea. Ateatzen manen bada, marra batetikan egiten dena da tantoa galtzen dute. 22 tantotara jolasten da. Orain 3 pelotariak aipatuko ditut. Eta hemen daukat apuntatuta Iker Iribarria. Izena Iker, abizena Iribarria, 20 urte ditu, Aramakoa da, Gipuzkoan dago, pesatzen du 85 kilo, altuera bat 88, debutatu zuen lehengo urtean, martxoak 22, frontoia astelena, Eibarren dago, eta jolasten du delantero, aurrelaria. Jokin Altuna. Izena Jokin, abizena Altuna, 20 urte ditu ere bai, jaio zen Amezketan, Gipuzkoan dago. Pesatzen du 71 kilo, altuera dauka 1 bat eta 80. Debutatu zuen orain dela 2 urte, ekainak 24. Astelena frontoian, Eibarren daola, eta ere bai jolasten du delantero, aurrekaria. Jose Javier Zabaleta. Izena Jose Javier, abizena Zabaleta, 25 urte ditu, jaio zen Etxarren, Nafarroa, pesatzen du 84 kilo, altuera bat 87, debutatu zuen orain dela 5 urte, eta errege egunean, hau da, uztailak 6. Eta astelena frontoiean, Eibarren, eta bera jolasten du atzekaria. Orain etor, Joma Pelotero! Gaurko hau izan da. Bideo gustatu manen bazaltzute, eman like, komentario utzi hemen behian, zer nahi dezuten egitea, zer ez nahi dezuten hitz egiteanik, suskribitu, botoi gorriari eman, hemen behian izango dezute, segitu nazute red sozialetan, hemen behian jarriko dizute red sozial guztiak, eta hurrengo astean beste bideo batekin etorriko naiz. Hurrengo bideoa espeziala izango da. Aio!